Bueno, kaixo, egunon, ni Egoi deitzen naiz, eta gaur datu basei buruz egin behar dut bideo tutoriala. Lehenengo LibreOffice base bat ireki behar dugu, eta sortu. Mahai gainean gordeko dugu, eta jarriko diogu datu base berria bideo tutoriala izena. Sortu ondoren, irekiko da datu basea, eta barruan ditugu taulak, kontsultak, inprimakinak eta txostenak, baina gu bakarrik taulak eta kontsultak ikusiko ditugu. Orduan, taulak irekitzen ditugu eta eremu izena, eremu mota eta iruzkina edukiko dugu osatzeko. Baina eremu izenean ide artista jarriko dugu eta lehen mailagako gakoa jarriko dugu. Eremu mota osokoa izango da, osokoa integer, eta gero balio automatikoa bakarrik zenbakia jartzeko, luzera ezin da modifikatu, orduan 10ko luzera jarriko dugu. Gero artistaren izena jarriko dugu, testua bartxar, eta sarrera behar da, hori da beharrezkoa izatea jartzea, eta luzera 20koa. Gero jarraitzeko herrialdea jarriko dugu, testu batxar, sarrera ez da beharrezkoa, baina nahi badugu jarri bai edo ez, hori gure aukera da, eta luzera 20koa. Gero sortze urtea jarriko dugu osokoa, ze bakarrik urtea da, ez da data konkretuki, orduan osokoa jarrita balio du. Eta ero sarrera ez da beharrezkoa, baina nahi badugu jarriko dugu. Eta gero amaitze urtea, artistaren amaitze urtea osokoa jarriko dugu, eta honekin ja lehenengo taula eginda egongo zegoen, eta taulari artista izena jarriko diogu, oso importantea da maiuskulaz egotea. Beste taula bat osatuko dugu, hemen paroi bat egon da ez egiteko soluzea, ide diskoa, izena, urtea eta zein artista jarriko dugu. Ide diskoan balio automatikoa eta lehen mailako gakoa, osokoa jarri behar da, eremu mota. Gero izena testua batxar, urtea osokoa, eta zein artista osokoa ere. Importantea da hori jartzea, zein artistan ide artista jarri behar da. Ide artista automatiko jartzen du, baina gu jarri behar dugu zein artistan. Eta gordeko dugu hau, eta beste taula bat sortuko dugu, abestien taula, eta abestien taulan ide abestia, izena, pista, luzera, eta zein diskoa. Ide abestia ide diskoa eta ide artistan bezala jarriko dugu, izena testua bartxar luzera 20, pista osokoa luzera 10, eta luzeran ordua jarriko dugu eta formatu hori aukeratuko dugu, orduak, minutuak eta segunduak ateratzeko. Eta hemen zein diskoa zein artista bezala jarriko dugu. Eta gordetzerakoan jarriko dugu abestia maiuskulan. Ja behin sortuta taulak, kontsultatara pasauko geha, baina lehenago kontsulta egiteko taulak osatu behar ditugu. Eta taulak osatzeko barruan informazioa jarriko dugu. Ide artista ikusten duzuenez, 0tik 6 ateratzen dira, 7 artista daudelako, eta automatikoki jartzen da ide artista, ikusiko duzuenez orain. Hemen Egoi izena jarriko dut, eta hemen herrialdea Espainia.
eta bera juten naizenean, zazpigarren zenbakia emango dit. Baina, bueno, horiek izango dira artistaren izenak, herrialdeak, sortzutea eta amaitu urtea. Gehienek ez dira hil, orduan 2006 jarri dugu zerbait jartzagatik. Eta, bueno, hori izango zen lehenengo taula osatuta. Bigarren taula, hau da hirugarrena. Ida bestia, hau da bigarren taula, diskoa. Ide diskoan ezakit zergatik aurrera atera da, baina, idea hauek izango ziren, diskoen izenak, diskoan atera diren urteak, eta zein artista, ide artistaren zenbakia jarri behar dugu leku horretan. Honen erakutsiko dizuet, nola ikusten den. Ikusten duzuenez, zein artista konkordatzen du ide artistarekin zenbakiak, batik 6a, artisten diskoak identifikatzeko. Eta, bukatzeko, abestia taula erakutsiko dizuet, eta ide abestian aterako dira zeak, eta hori izango zen, hau hiruek izango ziren denak, eta ikusten duzuenez zein diskoa ide diskoena izango zen. Hor ateratzen da pistak, pistak dira diskoaren ze abesti den, baina hori ez da oso importantea, eta luzera, ze luzera duten abestiak. Eta ikusten duzuenez, lehen esan dudana, zein diskoa, ide diskoa izan behar da. Gero erroreak ikusiko ditugu, baina orain erlazioetara pasatuko gara. Orain ikusiko ditugu erlazioak iteko, joan behar gara tresnen lekura, erlazioak klik sakatu, eta hor, adibidez, ide artistak sakatzen dugu, eta arrastratzen dugu zein artistaren lekura. Eta arraia zuzen bat aterako da, lerro zuzen bat, eta ikusiko dugu ide artista eta zein artistan artean erlazioa izango dula, eta gero ide diskoa zein diskora ere lerro bat jarriko dugu, erlazioa goteko haien artean. Jarraitzeko, kontsultak ingo ditugu, 3 kontsulta preparatu ditut, Espainiako taldeak, Espainian artistak, Joni Casa abestiak, eta 2 minutu eta erdi baino gehiago duten abestiak. Orduan kontsultak sortuko dugu, eta lehenengo kontsulta Espainiaren taldeak, horretako bakarrik artista taula behar dugu. Izena jarriko dugu, bialdiz klikatzen, eta herrialdea, eta herrialdeen irizpidean jarriko dugu Espainia. Eta gero, F5 emango diogu eta aterako dira artistaren izena eta herrialdea. Ikusgai jarrita dago, orduan ikusgai egongo da. Baina ez duan nahi dugu zea bat ikusi, hori kenduko dugu eta jazta. Espainiako taldeak bezala gordiko dugu kontsulta hau, eta beste bat egingo dugu. Joni Caseko abestia eta abestien urteak. Denak erlazioa dutenez, aukeratu behar ditugunak, agian bat baino gehiago izango dira. Orduan, izena, pista eta luzera aukeratuko dugu abestiko taulan, eta hau da 2 minutu eta erdiko kontsulta. Eta hemen irizpidean abestian jarriko dugu hau. Hau esan nahi du, almohadilla eta almohadilla, da
jarri behar dena ordu bat jartzen dugunean. Eta lehenengo fletxa hori esan nahi du hori baino gehiago duten abestiak. Ikusten duzuenez, horiek ateratzen dira eta gordeko dugu kontsulta hori. Eta bokatzeko orain Jon Ikaseko abestiak eta abestien urteen kontsulta egingo dut. Horretarako artista, diskoa eta abestia taulak behar ditugu. Eta orduan, artistaren izena erabiliko dugu. Diskoaren urtea behar dugu eta abestiaren izena behar dugu. Orduan, artistaren izenan, irizpidean, Jon Ikas izena jarriko dugu, eta horrela bakarrik Jon Ikasen abestiak aterako dira. Freskatzen dugu eta hor aterako da izena. Nahi badugu izenak aldatu, aliasan nahi dugun izena jarriko dugu, gure gustukoa izateko. Eta orain beste orain erroreak ikusiko ditugu. Eta erroreetan adibidez nik hau beharrezkoa jartzen baldin badet, ez badet ezer jartzen errorea aterako zait. Horretarako errorea ez ateratzeko izen bat jarri beharko dut edo datu bat jarri beharko dut ondo egoteko eta utz egiteko. Hau da dena eta eskerrik asko ikusteagatik eta agur eta beste bat arte.